Profesionalen pelotoiak Euskal Herrian izan duen triptikoari Urkiolako igoerak jarri dio gaur Maratila. Ostiralean Getxon zirkuitua izan genuen, sprinterren eremua, atzo Donostian klasikoa, proturreko lasterketa, eta gaur Urkiolako igoera. Igotzaileen plaza 126 lagun elkartu dira Durangoko Ezkurdiko enparantzan beste behin, 14 talde ordezkatuz. Proturreko 3 Fuji, Kes eta Euskaltel Euskadi. Gainerakoa Continental profesionalak. Tartean beste Orbea Oreka SDA eta Contempori Sampo. Yo creo que tenemos gente un poco para el principio de la carrera para controlar un poco y luego para el final pues tenemos ahí Fran Pérez que está bien, Purito que ya gana aquí, ya conoce muy bien la carrera y bueno, y yo espero encontrarme bien también. Uste dut, pasaren urtean baino hobeago nagoela orain eta turreko esfortzuarekin, daukadan erritmoarekin, gaur aurrean egon nahi zen. Me siento bien, vamos a hacer todo lo posible por subir adelante, por subir bien y demostrar las confianzas que Vicente me ha dado. Nik uste dut nahiko ondo nagoela, hau bakigu, profesional mailetan beste erritmo batera joaten da, eta aldena egingo dugu, alden karrera txikunena egingo dugu, eta ikusiko da, zera taratzen den. Urkiolako igoera ezagutzen duzu? Igo sekulaztetik igo, baina kotxean goran dugu hotela, eta kotxean igo du, eta bildurgarria. Sari berezia zegoen izan ere aurten Bizkaiko biran, Euskaldun ikonenak Orbeako mailota jazteko aukera zuen gaur, eta horri esker, hartu ahal izan du parte Jon Izagirre, Seguros Bilbaoko gipuzkoarrak. Izagirre anaiak biak izan dira gaur pelotoi berean. 160 kilometroko ibilbidea, aldaketa ipagarririk ez profilean. Urkiola beti bezala bitan igo behar izan dute. Lehen igoera 105 kilometroan eta bigarren igoeran helmuga. Jende asko ezkurdin parantzan, irtera ordu batean, zerua estalita, 15 graduko temperatura eta mugimendu handia beti bezala. Iesaldian tolatzeko aleginean aurreneko kilometroetan gogor saiatu dira, gaur iesaldian aurrekoetan ez bezala 2 lagun besterik ez dira izan. Laster izango dira bi hoiek, hemen bi mitartean Carles Torrent, gizon azkarra, bere garaian Errioxako itzuli irabazitako Kataluniarra, eta Xakobeokoa David García da Pena, iaz Espainiako bueltan lortu zuen etapa Galiziarrak. Kes de Parne gaur bi bazai izan ditu, David Arroyorena eta Purito Rodríguezena, biak Urkiolako igoera irabazitakoak dira, iaz irabazi zuen David Arroyok, Saunierreko mailotarekin bestalde lortu zuen Kataluniarrak Joaquin Rodríguezek. Hor dugu pelotoia handia, ordekako kilometroetan azkar jokuan, sprint bereziak, tarteko helmugak, mendiko saria, taldekakoa eta jakina azken podiuma. Gaur ere hemen izan dira Japoniarrak, neitan onpoko gizonak Getxoko zirkuituan bezala. Lan polita egin dute. Txirrindulari igonena gaur Guillaume Pont izan dute, Frantziarra. Beste talde berri bat izan da gaur. Evolwear, Gasolius Bikes taldea, Greziarra. Gainerako taldeak, joantzen ostiralean, Saninazu egunean, Getxon ikusi genituen. Gaur pelotoian erreferentzia Euskaltel Euskadi izan da, Euskaltel Euskadik Igor Anton izan du taldeburu, Igor Antonek. 2006an lasterketa zoragarria egin zuen, Iban Maioren mesedetan Igor Eztarra nagusitu zen. Lan zoragarria egin zuen azken igoeran Galdakostarrak, gaur talde guztia berarentzat aritu da lanean. Ostiralean Koldo Fernandez de la Rea izan zuten taldeburu, ezin hobeto borobildu zuen Zurbanoko sprinterrak taldekideen lana. Gaur Igor Anton, Maiok irabazi zuen urtean podiumean izan genuen 3. postuan. Euskaltel Euskadiko bi gizonen artean Richie Serrano sailkatu zen. Iaz esan bezala David Arroyok irabazi zuen, orain 2 urte Gomez Martxantek, orain 3 urte Maiok, orain 4 urte Joaquin Rodríguezek. Bestez, 2 irabazle izan dira gaur pelotoian eta biak Kes de Parneko mailotarekin. Euskaltel Euskadi, Orbea Oreka SDA, iesaldian tolatu ezin da. Iesaldian esan bezala, aurreko urtetan ez bezala gaur 2 gizon bakarrik sartu zaizkigu. Bata Kolombiarra, Jairo Salas, bestea Burgos Monumental taldeko Luis Mas, Mallorcako txirrindulari gaztea 19 urte besterik ez ditu, Masek 24 urte Kolombiarrak. Hemen doaz, metro batzuk hartu dituzte. Eta pixka batean ez dute hauen berririk izango. Kilometroak pasala aldea hunditzen joan baita bikote hau. Salas eta Mas.
80 kilometroan, 3 minutu erdiko errentarekin zen bikotea. Errentarik handiena 5 minutu ingurukoa izan du. Hain zuzen, Urkiolako lehen igoera aurre horretan lortu du bikote honek alderik handiena. Mas eta Salas, Colombia Espasion taldekoa, Salas, Burgos Monumental taldekoa Mas, hor duzu, tartea eginda, eratzean Euskaltel Euskadi arduratuko da pelotoia kontrolatzeaz. Euskaltel Euskadiko bederatzikoa, bikain moldatu da, Gorka Gerrika goite izan dute zuzendari lanetan, talde buru esan bezala Igor Anton, lanerako Fernandez de Larrea, Andoni Lafuente, Rubén Pérez, Mikel Nieve, Pablo Urtasun, Jorge Azantza, Iñaki Isasi, Juan Joroz eta Gorka Berdugo. Mikel Nieve getxon erori egintzen, okotzean puntu batzuk eman zizkioten, ezkerreko iztarraldean kolpe hartu zuen, hainbestean moldatu da, lehitzarra, kolpe eta guzti. Andaluzia kaja zurrak ere, lanak eman ditu ezpentsa. Euskaltel Euskadi aipatu dugu, baina Kabelloren txirrindulariek ez dute badaezpadako proba egin gaur Urkiolan. Hau da burua, 19 urteko Mallorcarra, Mas eta Salas, Kolombiarra. Aurreneko igoera 105 kilometroan. Dena eman da bitxirrindulariak. Aurreneko igoeran sakabanatu egin da bikotea. Hala ez da tarte handia izan bien artean Urkiola gainean. Igoera lasai xamar egin du pelotoiak. Esateko modua da lasai. Ez da halako eraso kolperik izan lehen igoeran. Euskaltel Euskadik agindu du eta Euskaltel Euskadik halaxe eraman nahi izan du pelotoia oso antzean. Gizoni gehienak pasan nahi zituen buruan Euskaltel Euskadik gero. Behin lehen igoera amaituta, lasterketa lotuta eramateko. Horretarako jendea behar zuen eta jende izateko jakina. Ezin zuen lasterketa hankaz gora jarri aurreneko igoeran. Kolombiako igotzaileak, onena Freddy Montaña izan da. Abiatu aurretik, Vicente Beldak esan digu. Freddy Montaña goi mailako igotzailea dela eta kontutan hartzeko gaurko probarako. Ez da parte ibili, Vicente Belda. Freddy Montañak orain urte pare bat istripu larri izan zuen Italian, entrenatzen ari zela, kamio bate jota bota zuen, larri izan zen, bizi arriskuan. Era bat osatu, berriz ere lehiaketara itzuli zen aurten bertan, Kolombiako bueltan, bigarren izan da Freddy Montaña. Aurretik Rujano izan du. Kolombiarrek hilabete inguru daramate Europaldean. Portugala etorri ziren, Torres Vedras lasterketara geroztik, hemen dabiltza Europan. Bazter, eta gaur Urkiola egin ondoren, orain Leongo bueltan parte hartzekotan dira. Hemen ari gara ikusten taldea, Euskaltel Euskadi, Rubén Pérez, anatzerago ikusi dugu Koldo Fernandez de Larrea, Andaluzia Cajasur, Unioro Erne, Andaluzia Cajasurrek Xavier Tondoren baza jokatu du. Eta sprint berezietan eta tarteko helmugetan gogotik saiatu ondoren, saria bereganatzea lortu dute. Trenbidea atzean utzi ondoren, Durangotik Izurtzatik barrena Mañariara eta Mañariatik gora Urkiola. Hemen da Koldo. Getxoko zirkuita irabazi ondoren gaur Ordekako kilometroetan taldekideekin batera gogotik lanean. Hemen berriz Andoni Lafuente. Andoni Lafuente getxon ez zuen lasterketa amaitu. Euskaltel Euskadi getxon bi baja izan zituen, Nieve eta Lafuente. Ostiralean bezalaxe gaur ere maila eman du taldeak. Irudi bikaina eman du Euskaltel Euskadik Urkiolan gora. Aldapa gora hasi da lasterketa burua. Kolombiarra, txirrindulari Kikia, Arina, igotzailea. Luis Mas, bere gurpilean.
Laster utziko du atzean Salasek Mas 6 kilometro pasatxako igoera gogorra. Eta esan bezala atzean ez da parteko mugimendurik izan, atzean erritmo jakin batean igo dute Euskadik agindu du, esan dugu, gerrika goitearen helburua harik eta gizonik gehien aurrean izatea zen, behin Urkiolako lehen igoera egin eta gero, hor da David Herrero, Xakobeo Galiziakoa, Bizkaitarra, Iban Maiozek ere hartu du parte gaur, getxon ez zuten hauek parte hartu, eta buruan erritmo jartzen Oroz, eta kolpe zoragarriari da erakusten egun hauetan, Juanjo Oroz, turrean larri ibili da, belauneko minez ibili da, atzo eta gaur, lana gogotik eginda da, Berrio Beitikoa. Pelotoia lotuta, pelotoi buruan Euskaltel Euskadi. Helburua Igor Antonekin, Urkiolan irabaztea. Kes de Parnekoak ere, Erne, dizugu, Kes de Parnek, David Arroyo lehen eta Joaquin Rodríguezen bazak jokatu ditu. Andaluzia Kajasur Xavier Tondorena, Fuji Serbetok hor zera matzan, Kobo, De La Fuente, Beñat Intxausti, Kobo azken 2 urteetan podiumean izan dugu. Iaz garaipena lortzean izan zen azken unean, harrapatu eta utzi zuen atzean David Arroyok, Juan Jose Kobo. Boiakako gizonak, beldaren txerrindulariak, berdez. David Torrero, oso erne, aurrean. Eta hemen aldaketarik ez, hemen Juanjo Oroz. Euskaltel Euskadi, aurten lau garaipenekin da. Kolpe handia hartuta da, atzo ere behin gehiagotan aipatu genuen. Ostira, arratsaldean jaso zuen berria, izan ziteken berririk txarna zela taldearentzat. Orain itxaron egin beharko dugu laginak ze emaitza ematen duen jakiteko. 4 minutu eta 45 segundoko atzerapena zeraman pelotoiak Urkiola igotzen hasi direnean. Urkiola gainean minutu pare bat izan ditu gizon honek. Kolonbiarrak utzi du atzean Mas. Eta 25 segundoko errentarekin izango da Urkiola gainean. 105 kilometroan, helmugarako 55 kilometro. 24 urteko Kolonbiarra igotzailea. Ez du aparteko erritmo aldaketarik egin behar izan, Mas atzean usteko. Urkiolaren gogortasunak laster jartzen du bakoitza dagokion lekuan. Eserita une oro, atzera begira, Mas metro batzuk atzerago, gero eta atzerago. Jairo Salas. Urkiola gainean, esan bezala, 25 segundura izan du Luis Mas. Eta ja 2 minutuko atzerapenarekin, talde nagusia. Taldean jende asko. Taldean ez baita erritmo aldaketarik izan. Gaur bizikletarako giro aproposa izan dute, gaur bera hundiaren aitzakiarik ez da izan. Zerua estalita, temperatura ezin hobea. 15 gradu. Kolpeka gerturatzen ari zaio Mas. Behartuta oso, Burgos Monumentaleko gizona, errezago, Kolonbiarra, Sakorzurotik gora, oso behartuta, Balearetako txerrindularia oso gaztea da, 19 urte besterik ez ditu. Eta 19ko beste bat izan dugu gaur. Kolonbiarra, podiumean izan den Kolonbiarra, lehen Neoa. Boiaka taldekoa, Nairo Quintana. Azken zatian da, Salas. Mendatea etzuen ezagutzen, eta gero aitortu duenez, gogorra egintzaio. Aretak gogorragoa kontutan izanik, hauek ordekan gogoti jo behar izan dutela. Hauek 2 izan dira.
Eta kilometro asko egin dituzte lasterketa buruan. Azken metroa gaina harrapatzeko, mendiko sarirako lehen postua, honen bestez, Jairo Salasentzat. Sanezela hemendik helmugara 55 kilometro. Txandiora, Txandiotik Dimara, Dimatik Igorrera, Arratian Barrena izan da beste behin Urkiolako igoera. Hemen da maz, kolpeka, behartuta oso 25 segundu atzerapenarekin. Eta hemen da, talde nagusia, De La Fuente buru dela. Euskaltel Euskadiko Gorka Berdugo ere hor da. Fredi Montaña ere bai. Japoniarrak. Fuiko izanek, lasterketa polita egin dute eta podiuma zapaldu dute. Taldeka. Fuji zerbetu izan baita gaur honena. Sabin Angoitiaren gidaritzapean. Rubén Pérez, talde txaunen buruan. Igor Antonor. Hemen da talde nagusia. Ordo Akobo. Horrez aipatu bezala azken 2 urteotan lasterketa buruan gara berriro. Gizona lasterketa buruan gara berriro eta buruan berriz ere biak elkarrekin. Jairo Salas eta Luis Mas itxaran egin dio kolombiarrak, Burgos Monumental taldeko gizonari, egia esan. Kontutan izanik 55 kilometro zituela aurretik, bakarrik nekez egingo zuen bidea. Bi bitartean, Burgos Monumental taldeko beste batek jodu aurrera. David Francisco Delgado da hau. Hemen hasi da lasterketaren bigarren zatia. Lasterketa honek normalean 3 zati izan ohi ditu. Lehenengo ihesaldia, bigarren zatia Urkiolako lehen igoera eta bigarren igoera bitartekoa eta dudarik gabe hirugarren zatia zati erabakigarria azken igoera. Bigarren zatian gara. Burgos Monumentalen bigarren mugimendua David Francisco tarte polita lortu du. Irten indartxu irten da, helmugarako 25 kilometrora, 50 segunduko errentarekin zen, eta Orbea Oreka esedeako Eriz Ruiz de Erentzun elkartu zaio buruan. Elkartu bakarrik ez. Gero, atzean utzi du Ruiz de Erentzunek David Francisco. Otxandiotik esan bezala, Arrati aldera jo dute, jetxiera luzea, asko eman beharreko jetxiera, bihurgunetsua, baina aldapa hundirik ez dagoenez, gogotik saiatu beharrekoa. Eta saiatu da, Getxoko zirkuitoan Jonathan Castroviejoren agerraldia izan genuen, azken itzulietan sartuta, gaur Ruiz de Erentzunena eta David Francisco pelotoiaren zain derrigorrean. Pelotoi buruan, Andaluziako txirrindulariak, Tondoren taldea, Antonio Cabelloren aginduetara. Hauek ere lasterketa egin dute. Andaluzia Caja Sur eta Euskaltel Euskadi izan dira agintari pelotoi buruan kilometrorik gehienetan. Ordekako kilometroak berriro. Xavier Tondok garaipen handia eman zion taldeari, Andaluzian bertan, denboraldi hasieran. Andaluzia ere, beste talderi gehienak bezala, ja da Espainiako bueltan pentsatzen hasita da, Espainiako buelta prestatzen hasita da. Abuztuko azken larumatean, abiatuko da Espainiako buelta Holandatik. Ruiz de Erentzunek eman beharrekoak eman ditu lasterketa buruan, pelotoia gainean du. Pelotoi buruan Andaluziako gizonak, eta hauen gurpilean Euskaltel Euskadiko 9. 75 laguneko pelotoia handia. Azken urteotako handiena bai, gaur. Eta bi talde nagusi, gainerakoek ezin ez erregin, ez da mugitu ere, alferre mugitza baitzen bi talde horrela jarrita. Eta erne, hasi da bigarren igoera. Igoera erabakigarria Euskaltel Euskadiko Rubén Pérez da hor buru-buruan. Lanean ari dena, Igor Anton gurpilean, atzera begira Igor Anton. Rubén Pérez, gero Gorka Berdugo azalduko da.
Kes de Parneko Joaquin Rodríguez, atzerago Beñat Intxausti, De La Fuente, David Herrero ere bai, Boiakako Montaña, Patrisinkiewicz, Urpol taldean gaur egun, aurrean ibili da, baita Jauma Rovira ere, ordizian nagusitu zen Kataluniarra, Kobo, Arkaiz Duran ere aurrean zen, une horretan, Ruben Perez esegitzen du buruan, laster izango da txanda aldaketa, pelotoi buruan, Ruben Perezek eman beharreko eman du eta orain Gorka Berdugok egin dio txanda. Igor Anton, une oro gurpilean, arerioak zainduz. Orator de la Fuente, Fuji Serbeto, ordezkarita politarekin, Kes de Parne, David Arroyorekin, Joaquin Rodríguezekin, David Herrero, Xakobeo Galiziakoa. Une hora atzera begira Igor Anton, errez. Oso errez. Horatu Iban Maiok irabazitzen urtean, aparteko igoera egin zuela Igor Antonek. Orduan, talderanean aritu zen, Maiorentzat lanean aritu zen. Gaur, taldekide guztiak berarentzat aritu dira lanean. Etxarrikoa. Bikain beste behin. Hemen da Freddy Montaña. Boiaka Espasion taldekoa, Beldaren txirrindularia. Beldak kontutan hartzeko esan diguna. Eta ibilian, azkenean podiumean sartu da. Freddy Montaña une txarra pasadu, baina gero aurrera egin du. Gorka Berdugo segitzen du oraindik buruan. Igor Anton atzera begira, egon ezinik, erne, erritmo aldatzen ari da Igor Anton. Erritmo aldatzen ari da Igor Anton, hemen Freddy Montaña 7 lagun geratuko dira lasterketa buruan, Igor Antonen erritmo aldaketaren ondoren, berriro ere denak elkarri begira. Freddy Montaña, Alberto Fernández de la Puebla, Beñat Intxausti hor da, Sinkiewicz hor da, Xavier Tondo ere bai, David Arroyo ere bai, hemen doa Beñat, Beñat Intxausti gaur lasterketa zoragarri egin du, ikustazue ze erritmo aldaketa egin duen azken zatian sartuta, Zornotzarra denboraldi hasieran Argentinan, San Luisen, etapa nagusian bigarren sailkatu zen. Hori du posturik onena momentuz profesionaletan, hori eta gaur egin duen lasterketa dudarik gabe. Igor Anton, taldearen atzealdean jarrita, bere aurrean Montaña, Sinkiewicz, David Arroyo, Xavier Tondo eta Beñat Intxausti. Fuji Serbetok atzora aipatu genizuen, albiste ona jaso du asteburu honetan. Eta zen erabakiz, Espainiako bueltan parte hartzeko eskubide osoa baitu, Italiako giroan bezala, Espainiako bueltan izango da honen bestez matxinen taldea, hor da Beñat, metro batzuk hartuta, Sinkiewicz, Montaña, Tondo, Igor Anton eta David Arroyo. Iazko irabazlea, hau bigarren taldetxoa da, Arkaiz Duran, De La Fuente, Mosquera, Belda, David Herrero ere hemen da. Hauek, garaipenaren jokutik kanpora, helmugarako bi besterik ez, erne. Laster izango da erritmo aldaketa erabakigarria. Sinkiewicz segitzen du buruan, David Arroyo, Montaña, Beñat Intxausti, Igor Antonekin. Hemen da Patri Sinkiewicz, Telekomen, Quick Stepen, talde hundietan ibilitakoa, zigortuta egon onderen, berriz ere bizikleta gainean lehiaketan. Geldialditxoa, iazko irabazlea buru dela. Frantziako turrean ibili da David Arroyo, ez da nahi bezain gustora ibili, ez da Igor Anton ere. Gaur biak elkartu dira lasterketa buruan. Galdakaoztarra, Beñat Intxausti Zornotzarra ondoan duela. Xavier Tondo, Kataluniarra. Geldialdia, lasterketa buruan, beste mugimendu bat, David Arroyorena. David Arroyo metro gutxirekin, Montaña, oso errez Igor Anton. Oso errez Igor Anton. Orain bera doa, Arroyoren bila, berandu izan baino lehen. Beñat Intxausti sufritzen, azken zati honetan. Igor Anton, buruarekin bat egitear. Buruan gogoratu iazko irabazlea, David Arroyo, hemen geratzen ari dira, Beñat Intxausti eta Patri Sinkiewicz.
Fredi Montañare gurpiletik kanpora. Igor Anton, David Arroyo, Txakurzulon dira eta hemen txetorri da Igor Antonen erritmo aldaketa erabakigarria. Xavier Tondo eta David Arroyo gurpiletik atera ditu galdakoztarrak, errez gainera, oso errez. Gaur indartsuena izan da Igor Anton. Eta gaur noizbait behar eta Euskal Herrian irabaztea lortu du. Bere lehen garaipena Euskal Herrian izan du gaurkoa Galdakaoko igotzaileak. Pozik zen, igoera amaituta Igor Anton, oso pozik. Turrean ez baita gustora ibili. Turrean gora bera handiak izan ditu, erorikoak tarteko. Turretik etorri zen ezkeroztik, lo besterik ez omendu egin. Hala, esan digu, proba amaituta. Jan eta lo. Bigarren posturako leia hemen. Arroyo eta Tondo, pitin bat atzerago Montaña. Montaña gerturatzen ari zaile bi hauei. Arroyo ezinean, Arroyo beteta. Iaz erantzera ibili zen, Koborekin, David Arroyo. Gaur ez, gaur podiumetik kanpora utzi dute David Arroyo. Buruan jendearen oihu eta txalo artean. Jada garaipenaz gozatu Igor Anton. Urkiola gainean da. Laster hartuko du. Santutegirako bidea. Atzera begira. Nahikoa tarte batzuela ikusi du. Beraz, garaipena eskuan zuen. Orain arteko garaipenak Suitzan, Espainiako bueltan, Almerian irabaztako etapa eta Katalunian Montjuiken zituen gizon honek. Denboraldiko lehena du. Orain arteko posturik onena, Espainiako txapelketan lortutako 5. zuen, aurten. Gaur Urkiolan, igotzaileen erresuman, Igor Anton galdakoztarra izan da indartsuena. Euskal Teleuskadiren garaipena, Getxon Koldo Fernandez de Larrearekin eta gaur Urkiolan Igor Antonekin. Azterketa bikaina egin du taldeak eta amaiera ezin hobea eman dio talde buruak. Bigarren Tondo sartu da, 3. Montaña, 4. Arroyo eta 5. bigarren Euskalduna, Beñat Intxausti. Eskerrik asko hori guztiei, afizioari gurekin dagoelako. Eta bueno, talde guztiaren txat, oso lan oso polita egin du nire txat. Gaurko zen zure eguna eta ez duzu egin? Bai, turrean nahiko sufritu nuen momentu txarrak eta batxutan pizka bat buru belarri egon nintzen, baina bueno, pedalkolpe horrekin errekuperatu ez daki zenbat ordu lo egin ditudan aste honetan eta orain atera da egindako bintxat lana. Bakarrik ez, entrenatu egingo zen, Bai, bueno, bi egun ez, besteak oso tranquil, pizkat mugitu gorputza ostiralean eta ostegunean eta orain begira, fruituak behintzat. Eta iguzu igoera azken zati hori nola izan den, zeune batean talde txonen atzealdean ikusi zaitugu. Ez dakit edo itxura egiten zebiltzan edo momentu txarra pasa duzun? Ez, bueno, denak sufritzen genuen, ez, baina beste momentu batzuetan horrela egon naiz, beste laizteketa batzuetan, esperientzia hori baneukan eta banekien Txakurzuloan hankaik ondo basibiltza, aurrera bota nuen, ez? Beti bildurrak edo pizkat respetuarekin Arroyo, ez? Arroyo txirrindulari hona da, pasain urten ere beziruen, Arroyo Tondo, eta azkenean nahiek egon dira hor, ez? Gero saiatu naiz topera hor Txakurzulon, eta ez azkenengo 200 metroak ia hilda edo pizkat ezin nuen hilegatu, ez? Baina lortu dut. Azkenean Euskal Herrian lortu duzu irabaztea. Bai Urkiola, bai Arrate oso igoera politak dira, beti txikitatik egon nintzen begiratzen, hori txirrindulariak nola egotzen zituzten mendi hauek, eta niretzat Urkiola da, santutegi hau da, ez dakit, ametxe bat osala, bai. Igotzaile batek bere palmaresan eduki beharrekoa. Bai, eta hori da, gure Galibier, gure Monbentuz, eta hori afizioa dago, familiarrak eta guztiak. Beñat Intxausti ere pozik zen, bere 5. postuarekin. Egia esan, ondo, etzeko karrera da, igoera nintzako oso gokia, eta bueno, asko neukan ez da karrenetarako.
pizka nekatuta itzen azkenen gora, baita atzoko eta getxoko karrera korritu dualako, baina balantzea oso ona da, ez da hor gara disputatzeko favoritekin, eta gero oso gustora. Gaur test bat ere batzen zuretzat, ze beti esaten da oraindik behar bada iraupen luzeko probetan zertxoek falta zaizula. Bai, egia esan, niretzako lasterketa honek oso egokia dira, ezta. Espainiako txapelketa ere oso antzekoa zen, da nire aurren aritu nintzen favoritekin. Gaur ere terrenoan nirea zen, eta aprobetxatu barra zegoen, ezta. Posten hasi gorregaitik, laguna dalako, eta momentu onak ez dauzatako pasetan, da beragaitik posten eta baita talde gaitzi posten oso asko. Eta bueno, ni alegindunaz bai irabazten, 3 bider erasotu dut. Ez diate usten joan, gero igorre jodu erasoa. Indarra falta da bera oso ondo zegoen. Fresko etorri da, turretik ritmo oso norekin, da honen izan da bera. Hor da podiumean Igor Anton, Euskal Teleuskadiren denboraldiko 5. Euskal Teleuskadik, Urkiolan hau 2. du. Maiorekin irabazi zuen Igor Anton, orduan ere gogoratu protagonista izan zen, gaur ordea txapela berarentzat izan da. Galdakoztarrarentzat. Txapela buruan, Lore Sorta, bere Peñako kideak ere bertan ziren, Iñaki Gorostiza hor, podiumean, agintariekin batera. Eta Lore Sorta jende artera. Hor duzue, aurtengo ekitaldi irabazi duen Igor Anton. Beste igotzaile bat Urkiolako igoeraren palmareserako. Eta aldamenean Xavier Tondo eta Freddy Montaña. Hau izan da, aurtengo podiuma Urkiolako igoeran.